Uztailaren 13an ostegunean blues estiloko erritmoek Getxoko kaleak hartuko dituzte beste urte batez. Aurten Getxoko nazioarteko blues jaialdiak 29 urte beteko ditu eta kontzertu ugarirekin dator. Hiru egunez blues doinuez gozatzeko aukera paregabea izango da. Ostegunean, irekiera egunean Priscilla Band eta Fredonia taldeen kontzertuak izango dira Algortako Bihotzalai abesbatza plazan. Priscilla Band taldea 9 kidek osatzen dute eta funk estiloarekin batera barrena kaskatu eta dantzatzeko gogoa pizteko asmoz dator. Fredonia talde madrildarrak aurreko funk estiloari soul erritmoa gaineratuko dizkio. Getxoko jaialdira datoz aurten ateratako Zenobi disko berria aurkezteko. Bigarren egunean, uztailaren 14an William Bell Band izango da oholtza gainean. Bere 77 urterekin soul musikaren ahotsik ospetsu eta handienetariko bat da bera. Aurten Grammy sari bat irabazi du Ameriketako disko onenagatik This Is Where I Live eta hau bera orkestara dator Getxora. Hau izanik artista honetaz gozatzeko aukera paregabe bat. Hirugarren eta azken egunean larunbatean Music Makers Foundation arituko da kontzertuan. Estatu Batuetako musika tradizionala mantendu eta lau haizetara zabaltzen duen talde honek blues estiloa espiritu bat, bizitzeko era bat dela aldarrikatzen du eta entzuleek honekin bat egitea bilatuko dute. Kontzertu ez gain bestelako ekitaldiak ere izango dira. Uztailaren 14 eta 15ean Crazy Jesus Street Band arituko da herriko txoko ezberdinetan. Honetarako sarrera doainik izanik. Algortako The Peepers Iris Pub tabernan ere Confluence eta Woody Blues Trio taldeen kontzertuak egongo dira.